Ba, ni beti berekin erderaz, beti, baina hitz bat bet euskeraz, eh? Bai. Eta amaikakoa izan itzanean, esan sosten, ba, gu igual behar apuntako gara, da ez dakiz, da apunta ontzia. Junginan, bueno, txapian bila, da ez dakiz, da, dana euskeraz. Eta batek, gainera ez dakiz, asko gustatzen jako. Bai. Da, zizan, dana euskeraz eitzen, bueno, ni argituta, bueno, postu initzan asko, eta egon ginean astelenia, bai. Eta euskaltegin zean apuntau da. Uh-huh. Osa, eta baina euskera zitzen da, esaten gazta, poneri poliki ez dakiz er, baina oso ondo. Eta hain WhatsAppa bialtzen dozte eta berak, berak azten dira. Euskera. Bai. Dana pasada bat, ikaragarri guztau jata, bai kostatzen dala igual gehizen da gure hizkuntza ohiturak aldatzia, baina me bai guztau jata, errizan eta beste erratzutan horrenbeste euskera entzutia, posible dala erdera zindosunak indizio guztian euskera zitzia. Gure kontura honez, ez plantxi dala erri euskaldi. Euskaraldia, eta nortzira jun edo bilbora, ez da zuen beste euskera dutzen, baina plantxi bai. Eta nahiz eta euskaraldi bukatu txapia erroaten jarretxu. Txapia ematen. Txapia ematen. Ba, adibidez, osanin senarrakin beti erderaz eitzen genduan, eta euskaraldiari esker, ba, zigara euskaraz eitzen, da espero dut horrela jarratzea eta horretan mantentzea. Eta beste bat adibidez, lehenengo aldiz, osa, persona horrekin hitz egin nuela, erdelduna da, ni euskara zuzendu nintzen berangana, berak erderaz erantzun, baina oso positiboa zuen. Eta hori, senabar horretan jarratzen duen. Bizipen bat, bai. Bueno, nik euskaraldia bukatzen zenean, erabaki nuen txapakin jarraitzeko, eta tokatu nintzen emakume batekin beti ederaz egiten nuen. Eta lagun bat esan zuen berak ere txapa hori hartu jarraitzen du. Eta abai berak ere balari prestu dago, baina bizi guztietan ginean ederaz egiten. Eta berak bakarik daki ederaz, baina entzun, euskera entzun nahi du. Eta hemen nik aurrera beti euskera hitz egin godut berarekin. Bueno, ba, oin arte gazteleraz mintzatu nahi zen jendeakin lehenengo pausua euskera zin da berek jarraitzia. Eta ikustia, bai, ba, hemen zoaluzen eta ibiltzen ezen toki askotan, ba, euskaldun pio eusela ez dianak inarte atera euskaraldir arte. Ingurukoen ban, bai, ikusi dut alako ba, jarrera positibo bat, edo behintzat, ba, maik egun horretan egunero eguneroko itxurak aldatzeko alako beste prestutasun bat edo. Hamaika egunez bizi hitzeko. Kalera, maire hurbildu ginen izena emateko. Eta azkenean asko izan gara kontatzeko. Aukeran bi rol eta hamaika iritzi. Batzuk ez pentsa, planteamendu nahiko gutxi. Ez dituzte nunbait rolak pareko ikusi. Galetu orduko, belarri prestala hau bizi? Erantzuna, ni euskalduna, beste ezeren gainetik, euskalduna lehendabizi. Taguri, berdin digu, etxean edo euskaltegian ikasi. Akabo pedigria eta abizenen patentea. Hemen kontua gehiago da, nork duen borondatea. Txapak eman digu kuraia, zilegi sentitzearen abantaila, eta hartu diotu zaila, asko, batzuk, ez dutela kendu nahi, ja.
Txapa batzuentzat, besteentzat, medaila. Ohar bat, agintari agurgarriak. Ikusi ditugu argazkietako irriak eta entzun ditugu diskurtso berriak. Galdera da, hartuko aldituzue herritarrok emandako urratsetarako babes neurriak? Amaitzeko, goazen hasierara. Lutxotik egiara. Lutxo, egia da, borrokan ari gara. Ta asko kulertzen dugu bere harrika da. Bilbon hasi zenan norbanako erara, aurten zabaldu izan alau izetara, gauza ederra da, asko baikara. Esperimentua ez da beraz berri-berria, baina bai euskaraldia, izen horrenpeko lehen aldia. Ez gara oraindik gai erabat euskaraz bizitzeko, baina prez gaudela erakutsi dugu, eta horretan gaude hitzeko. Eta beste zenbat egun datozen hamaika horien osteko. Naiz txapak ez babestu, paparre edo lepo, xapo prez daudetenak hortan jarraitzen.